espera, Vale. Emakumeen kinielaren finala ikusiko dugu une batetik bestera. Sailkapen kinielak jokatu dituzte eta onenak berehala ikusiko dituzuen 4 bikoteak izango dira. Eta bikote horietako 2 kantxan lehendabiziko tantoa jokatzeko prest. Iraitz eta Aitziber batetik. Eta bestetik Maria eta Naia. Hasi da finala, ondo utzitakoa. Iraitz Mirandak aurreneko tantoa beraientzat. Alde handi xamarra dago. Adinari dagokionez Iraitz Miranda eta Aitziber egi arte veteranoena dira. 44 urte ditu. Atzelari naranjak bertakoa da. Zeanurikoa. Gaztena berriz orain pelota atzeraka jo duena. Zurine Etxebarria. Aurrez ikusi dugun kinielan, gauza harrigarri ederrak egin ditu Zurine Etxebarriak. Eta kanporak eta kinielan gertatu den moduan, indartsu hasi dira Iraitz eta Aitziber. Orduan, 7 tanto jarraian lortu dituzte. Naiz eta gero, gehiago kosta zaien 12. iristea. 4 bikotek jokatu dute lehendabiziko kiniela, beste hainbestek bigarrena. Eta 4 bikote onenak sartu dira. Maila ona ikusi dugu gainera kiniela horietan. Eta Unai Iglesias espero izatekoa da. Are eta maila hobea ikustea orain. Bai, ikusi dugu zen 8 bikotatek edozein finala jokatzeko aukera eduki dabe. Maila oso polita jokatu dabe. Eta, bueno, ikusteko dagoengo maila oso ona ikusiko dugula. Eta 4etatik edozeinek irazia dezakela. Maria Fuentes eta Naia kantxan dira lehendabiziko tanto egin nahian. 15 urte ditu. Aurrelariak 13 atzelariak oso gazteak dira beraz. Baina beraiek lortu dute bigarren kiniela irabaztea. Aitziber behartu Naia. Bipareta ingo dio urrutitik, baina indar pixka bat falta izan zaio. Ez du behar bezala enpalatu eta beltzez jantzitako emakumeentzat lehendabiziko puntua kantxan orain Leire atzelaria eta Zurine aurrelaria 12 urte. Zurinek 29, Leirek hauek ere Unai oso maila ona eman dute lehen. Bai, oso maila Leirek atzetik hasiera kostaiako partioan sartzea, baina gero buen asko iti zen dago eta zer esanik Zurinek erakutsi da maila, ez? Hartze zen dago pelota guztia jokatu dauz eta printzipioz oin kostatu daki partioan sartzea eta ikusiko aurrerantzean nola dijoan. Mariaren txapa gainekoa oso ona. 3 tantoz gorriak eta beltzak 2 egin daude. Oraingo zurdinak eta zuriak tantorik lortu gabe. Naia. Ezkerrez Ane Diezek, eskubiz Naiak. Aukera oso ona Mariarentzat, ez du barkatu 3. Ikusi dugu adinako jokoetan ere Mariak eta Naia zer nolako maila erakutsi daben, bikote oso orekatu egiten dabe, Mariak jokoan sartzen den bakotxean bizi ematen dutzo pelotari eta atzean Naiak segurtasun handia hau ez du eraman, baina adinako tantoetan segurtasun handia ematen dau. Ahulgunerik handiena agian Naiak hortxe du ezkerrean eta saiatuko dira aurkariak horren bila joaten. Sakea Zurinek atzera, gora, txapara. Aitziberren erantzuna. Lehendabiziko tantoa beraz, Zurine eta Leirerentzat. Bai, frotoia oso ondo ezagutzen du, baina lehen
Partiu bikaina jokatu dau atzetik eta buena asko egiten dau eta baten bat gora joatea normala da. Leirek pelota jetxi nahi, Ane Diez. Zean uriko udal pelotalekuan, emakume pilotariaren eguna ospatzen ari dira. Ondo Leire. Ane. Maia Berrio, Zuriñe oso ondo, pelotaren norabidea aldatuz, aukerako harrapatuko du hirugarren kuadroan. Ane, utzi Zuriñek. Gehi jetxi du pelota hori, jokaldi egiten hasi da Leire eta tanto aurrenentzat, beraz, inork ez du finala, tantorik egin gabe bukatuko. Ez, bikote urdinape bai, maila ona erakutzen dabe, aurran defensa polita eta hanek ikusten da zer nolako eskerra dekon, baina nik uste horrendik jokoan sartzeko aukera eukiko dabela. Naia. Ane. Ariak aurrean utzi, bihurritzen saiatu da Naia Berrio, eta lortu du urdinentzat bigarren tantoa. Bai, lehen esan duzu moduen Mariak eta Naia bikote oso sendo egiten dugu, akaz txikitsu bat topetakotan, hor ikusten da Naia eskerrakin pizkatxo bat bajatzen dela, baina eskumakin eta oso ondo ematen dutzo pelotari. Aitziber. Ane. Aitziber. Atzera beti gora jota. Ane Diezek. Eskatu Aitziberrek. Aurrean utzi. Naia Berrio. Bipareta. Erdira ateratzaio. Ez dio minik egin aurrelari urdinari. Ez du Aitziberrek asko luzatu nahi pelotea. Ez, ikusten dago bikote naranja aukera deko nintanto bukatzen joan da, ze hanek beste golpe badeko eta partio luzatzen nik ustot ez dakela komeni. Hortxe du Aitziberrek zer egiten duen. Jokaldia berriro. Erdira ateratzaio Bipareta, efektori gabe zijoalako. Txokoan utzi, eskatu hanek. Naia. Agako batean lortuko du Bipareta tanto bihurtzea, baina oraingoz ez. Naia. Hanerekin ez du ezertxo ere jakin nahi Aitziberrek. Tantoa urdin. Ikusten zaio Aitziberreri tantoa aukera dekon bakotxean tantoa bukatzen joaten da, ze hane jokoan sartzen danien batez ere beste bizitasun bat ematen dio. Zuriñe eta Leire, tanto gutxien orain arte lortu dituztenak, baina zer esana izan dezakete lehen da biziko aldiz kiniela jokatu duten unean bezala jokatzen badute. Tanto ederraskoak egin ditu Zuriñe, Etxebarria, Orozkoko aurrelari gazte eta txikiak. Naia. Leire. Pareta harrapatuko du. Gainera etorritzaio. Frontisean ipini du pilota ala ere. Oso ondo bukatu du Zuriñek. Ikusle gainera. Badakite gazteena txikiena bera dela eta txalo bereziak eta beroa jotzen dizkiote tanto egiten duen bakoitzean. Justu zaio Zuriñeri pelota asko ez da bezala behar tantoa bukatzeko. Aukera duen bakotxean tita batean bukatzen dau tantoa bai. Oso ausart eta lotxagabe jokatu du kanporaketan eta orain ere bere doaiak erakusteko itxaropena izango du. Maria. Ezin. Oso orekatua doa. Kiniela nagusia. Lehen esan dugu moduen lau bikotetatik edo zeinek txapela lortu dezake. Iraitz eta Aitziber kantxan. Aurrelaria oso gutxi sartu da. Orain arteko tantoetan. Ea.
Berak ere erakutsi baitu, bukatzen badakiela. Bera joan zaio edo, ona izan alda, ona. Bipareta, Zurinek, eta laugarren tantoa. Naia. Ane, kanpora. Oso nabarmen gainera. Asko arreskatzen du Zurinek eta normala da baten bat kanpora joatea. Beltzek tantoa lortzen baldin badute, denak launa punturekin berdinduta izango dira sailkapenean. Naia Berrio, Maria Fuentes, Naia Ugarriza orain. 3 naia izan ditugu gaur. Amasei pelota ditik, 3 naia izenekoak. Bipareta aurrelari urdina, kanpora joan zaio eta Laurak berdinduta orain. Eta eren bat baino ez dute jokatu. Oso orekatua doie, pizkatxo bate pikote laranja hasi da fuerte, baina oin kostatzen ari zaie tanto bukatzea. Iraitzen sakea. Naia. Zer gertatu da hor? Pasa izango zela uste zuela. Baina besoa ez du jaso, Irene Ortizek. Pasatzat eman dute. Bizi sartu da Maria. Aukerakoa zabalean. Aitziberra aurrera doa. Eraman du nola baite. Naia, oso bizkor. Eutsi dio Aitziberrek, Naia egurrean. Eskatu. Eta bipareta egin, txapara. Zalda txapa izan? Uste dut bai, ez Aitziberrek tanto indabelakoan egonda, baina txapa jola. Epaila engainatu nahiko zuen. Baina hemendik txapa ondo jo duela iruditu zaigu entzun ere. Entzun dugu eta. Txake ona. Ezkerrez Naiak eraman, Zurine. Mariak zabalera. Zurinek txostaren bila. Oso ondo. Aurrera erakarri aurkariak eta pelotaka da bikaina gainera atzera jo. Ze ondo mugitu duen pilota tanto honetan. Pare bat aldiz aurrean mugitu du eta aurkariak aurrean egon dizenen ganetik pasatu nahi izan du. 12 urte baino ez. Eta nola jogatzen duen pelotan. Pasa izan da, Naia Berriorena. Leire. Berriz ere bai, Getxoztarrak. Ane. Naia, txokoan pelota. Atzeratu orain. Leire. Kanpora. Kantoa urdin. Bai, beti gora jodu biparetak eta beti gora jozkeon gora entzinteten du pelota eta oso zaila pelota barruan sartzea. Iraitz eta Aitziber daude besteak baino tanto bat gutxiago eginda. Oraintxe lor dezakete berdinketa orokorra. Ane, Aitziber. Berriz ere bai. Zabaldu Zean Uritarrak. Aukerakoa Iraitzentzat. Kantoa bukatzen badaki eta atzeratzen ere bai. Bosna denak berdinduta berriro markagailuan.
12 tanto egiten dituenak lortuko du irabaztea. Ikusten da partiduan edozein bikotek irabazi dezakela oreka handia eta maila behona, baina oreka handia dagoela partiduan. Aitziber, ondo jotakoa. Nahiak ezin. Aurretik, beteranak. 54 urte ditu. Aitziber Egiartek eta adinean. Ondorengoa, Leire Heredia da. 39. Gazteena, Zurina Etxebarriak. 12 ditu. Eta 13koak eta 14koak asko dira. Goiko txapara. Pilotak adarra izan da, baina goiko txapa jodu. Maria Berrioren sakea. Aitziber. Huts egin du orain Iraitzek. Naia eta Anerentzat 6. Ikusten da Iraitz jokoan sartzen denin beste abiadura bat emoten dutzola, baina pare bat 3 bat pilota galdu ditu erresa gaur aurrean. Maria Fuentesen sakea, Naia. Beste Naia. Maria. Atzera jo behar, Anek. Ondo jaso du atzetik. Eta aukera orain agintzen hasteko atzelari urdina baita hasi ere. Naia Berriok tanto alortu du txapa gainean moztuta. Eta harrapatu egin ditu lider tokian zeuden biak. Ze ondo moztu duen txapa gainean pelota. So gutxigatik libratu du txapa, baina ona izan da. Zurine Etxebarriaren sakea. Leire. Aukera Zurinerentzat, oso ondo moztutakoa. Iritsi da Ane. Leire. Aukera Zurinerentzat, hortzi bi pareta egiten badaki. Txokoan moztu nahi izan du, baina ez zaio ondo batera. Leire. Ane, oso indartsu. Zazpien egin du bote. Eramatea lortu ala ere Leirek. Nahiak ere atzera. Estu eta larri dabil Leire atzealdean. Eta falta eman dute. Besoa jaso du epaileak eta sailkapen buruan orain Naia eta Ane. Bai, urdinak errez dominatzen dabe tantua, batez ere Anek bizitasun handiakin ematen dio pelota, atzetik eta tantu gehienetan dominatzen bera egoten da. Iraitzen sakea, Ane. Aitziber, Naia. Ezker hormaren bila Aitziber. Iraitz. Ona dator, ezkerra baita Ane. Oso pelota zailak eraman ditu hemen zabal-zabaletik. Lau bat bai, bi kineren artean. Aitziberrek txapa gainean. Ipareta ingote dior, bai, baina kanpora. Bederatzi garrena, urdinentzat, gerturatzen ari dira helmugara. Aitziber aukera dauken bakotxean tantoa bukatzen joaten dela. Aukera ona zuen, tokiz kanpo baizaukan Naia, zuloa bazegoen, baina egia jarri duen tokian ez du pilota ipini. Urrengo tantoa jokoan. Aspaldi tantorik egin ezinik Maria eta Naia. Bola da honean ordea urdinak. Mariaren bipareta ezkerrez.
Ondo iritsi da Naia Berrio. Naia Ugarriza orain. Kanpora. Seigarrena. Bai, Urdina arratsa oso honean egon diez, baina suerte txarra egin pelota kanpora joandako. Zurin eta Leire kantxan. Atzera gelditu dira orain, baina hauek ez dute asko behar, tantoak bata bestearen atzetik egiteko. Orain lortu du seigarrena Zurinek. Bai, ez du jo pelota oso egora honean, baina pilota esker parete ikutu du eta ondo zabaldu da. Iraitz eta Aitziber, zazpi tantorekin, aurrez aurre Zurin eta Leire seirekin. Kanpora Aitziberrek, zazpina berdindu dute bi bikote hauek. Eta liderrak orain Urdinez jantzita kantxan 9 punturekin, Naia Berrio eta Ane Diez. Leire. Tokia badu. Asko atzeratu da Naia. Oso ondo intentzioz jokatutakoa Zurinek. Gehiegi zabaldu du. 10garrena Urdinentzat. Pilotakara hori ere intentzio guztiarekin zabaldu du, baina oso gutxigatik kanpora joan da. 12 urte ditu eta oraindik ezkerrez jokatzen ikasteko denbora bai. Batzuk ezkerrutxez jokatzen dute, besteak pala bi eskuegin helduta. 12 urte baino ez ditu. Zurinek 11garrena orain Urdinentzat. Tanto bakarra behar dute Kiniela irabazteko Naiak eta Anek. Denak euren kontra. Iraitzek aterako du. Naia Berrio. Iraitz. Aitziber. Eraman zean uritarrak. Naia Berrio, botearen zain gelditu da Aitziber. Ozta iritsi. Atzera orain. Ane Diez. Zeharrez mugitzen duen pelota Ane. Ondo orain, altura eman da pelota baztertu Naia Berriok. Jetxi. Iraitzek eraman. Aitziber. Aire sartu da Naia, aukera orain Aitziberrentzat. Ane. Azken tantoaren bila Urdinak. Defentsa ona egiten ari dira Laranja koloderudunak. Aitziberrek gora bota duen arte amaitu da. 12 tanto eginda garaipena Naia Berrio eta Ane Diez entzat izan da. Agian pronostikoetan kanporaketak ikusi ondoren ez ziren favoritoak beraiek, baina sendotasun handia erakutsi du, indar handia atzean Anek, eta Naia gero eta gehiago sartu da jokoan eta ondo lagundu dio. Bai, azken hasieran kosta zaio partioan sartzea, baina ustot partidu bikaina jokatu dela Naiak ere, batez be Anekatzean indar handiakin pelota errez mugitzen du, baina Anek ere bere lana oso ondo egin du eta bikote sendoa egita lortu dabe. Argi egonda nola 8 bikotetan edozeinek irabazi ahal izan dabela, eta bueno, hola ikusi da. Bigarren posturako hariko dira orain, tanto bat jokatuko dute, eta tanto hori egiten duena geldituko da bigarren. Biak 7 punturekin berdinduta gelditu baitira. Batetik Zurin eta Leire, bestetik Iraitz eta Aitziber. Azken tokian beraz, final honetan Maria eta Naia. Iraitzek jaso, Zurine. Huts egin du, txapapera joan zaio, beraz, bigarren postuan, Iraitz eta Aitziber geldituko dira, Naia eta Aneren atzetik,
ondoren Zurine eta Leire, eta laugarren Maria eta Naia. Nahaztuta ikusi ditugu Unai, 44 urtekoa veteranana, 12 urte baino ez gaztetxoenak, baina 13 eta 14 urtekoak aipatu dugu asko direla, 15 eta 16koak ere baziren, gehien bat gazteak, eta etorkizuna behar bada hoiek landuko dute beste laguntzarekin. Bai, ikusi besterik ez dago zer adineko pelotaria dauzen martxan, eta ez bakarrik gaur parte hartu da denak. Pelota elkarteak lan handia egiten ari dira, azken urteetan emakumeen kopurua askoz gora indau, eta uste dut urrengo urteetan ere hola izango dela. Iaz lehen dabiziko aldiz, maila bian antolatu zuten emakume pilotarien eguna. Arrakasta handia lortu zuten, eta urten berriro martxan jartzea erabaki dute, eta hementxe gaude Zeanuriko udal pilotalekuan. Neskak eskupelotan jokatzen ikusi ditugu lehen dabitzi, ondoren gomaz paletarekin 8 bikote inela jokatzen aritu dira, amaitu berria da, eta orain sari banaketarekin hasiko dira. Guztien buru, Bizkaiko Federazioko presidentea, gaur presidente ez ezik, aita ere izan da, bi alaba hementxe ikusi baititugu pelotan jokatzen. Neska horiek adina partida ikusiko zutenik seguru asko ez da izango besteren artean. Beti egokitzen zaio aitari, sari banaketak hemen, sari banaketak han, partidak, finalak, eta jakina eskotik alduta sarritan joango ziren alaba gaitarekin. Ikusi besterik ez dago ez, frontoi guztietan egoten dira, bai balaz, eskuz eta modalitate guztietako frontoi guztietan ikusten dira, eta beren alabak bertan egoten dira. Irudietan, Maili, Esparta eta Iar Tarakistain eskuz jokatutako partida oso gutxigatik, baina galdu egin dute 15 eta 13. Oso neurketa parekatua izan da. 11 izan dira. Eta gero bukera hobea eman diote Enara Gamindek eta Izaro Blankok. Hauek ere oso gazteak. Zaharrena Izaro, 10 urtekoa, eta bere aurrelaria Enarak 7 urte baino ez. Oso partidu polita jokatu dabe, batak zenbestak irabazteko aukera auki dabe, eta laurak pelotan bikain jokatu dabe. Pelotako suarekin, sakeak txandakatuta, alde handirik izan ez dadin, bat sakatzaile hona baldin bada. Antzeko maila erakutsi dute guztiek eta gozatu dute pilotazaleek eskuz eman duten ikuskizunarekin. Neurketa horren ondoren, halako partidak ikusi ditugu. Kiniela sistema ez da oso ohikoa, baina beste jokamolde batzuetatik hartzea ideia ona baldin bada ez dago gaizki. Beti zesta puntarekin lortu izan dugu kiniela sistema, baina adibidez Alamotzean ere GMC antolatzen ari den zirkuito horretan kiniela sistema ondo ari da funtzionatzen, eta zergatik ez dute gaurkoa bezalako jaialdietan gomazko pelotarekin txertatuko. Lehen aipatu dugu moduen azkenengo urteetan aldaketan handiak dira araudian, eta nik uste dut onerako izan dela bai eskolar mailan, eta ikusi dugunez bai jokoetara jokatzen da, sakea txandakatzen, eta
eta zergaitik ez kinilatara be bai. Ikusten dugu jaialdi oso politek irtetzen direla eta aurrerantzean igual aldaketa horrek egon aldiez. Lehentxeago, udane Iturbeetan Fuentes ikusi ditugu euren saria jasotzen eta gero irati zaez bakarrik utzitu Maialen Rodríguezek sari banaketara bakarrik atera baita Amaia Mariskurrena eta Ane Diaz orain. Hasiera ona eman diote euren kinielari, gero patxalaldi bat izan dute, berpiztu egin dira bukaera aldera, baina ez dute txartela eskuratzea lortu eta finaletik kanpo gelditu dira. Eta orain finala jokatu gabe gelditu den azkeneko bikoteak beharko luke. Eva Cisneros eta Naia Zugaza. Ez, hau finala jokatu dutena dira. Miren Maria Fuentes eta Naia Ugarriza. Kanporaketakoa oso nagin dute. Baina finalean agian euren favorik onena ez dute erakusterik izan. Sarritan gertatzen da ez, kanporaketan zailtasun gehien eukigaben bikoteak askaren garaia izen da eta kanporaketan maila handia erakutsi dutenak ez dute suerte askorik izan finalean. Gaztetxoena, Orozkokoa, eskuinaldean 12 urte baino ez. Bere ama izan ziteken atzelaria, 39 urte baititu Leire Heredia Getxoztarrak. Tanto bat gehiago jokatu behar izan dute berdinketa desegiteko eta tantori egin dutenak Iraitz Miranda eta Aitziber Egiarte. Gustora dira finalera iritsita eta bigarren postuaz jabetuta. Hauek ere maila bikaina erakutsi dute, defentsan ere lan handia egin da eta azkenean bigarren saria lortu dute. Txapelak prest dira, irabazi dutenen buru gainean ez hartzeko. Maria Berrio, Urikoa, 14 urte eta Ane Diez Atxondo Biltozi taldekoa. 14 urtekoak biak. Oso gazteak zerrik hasi dute, baina joko maila ona dutela erakutsi dute argi eta garbi gelditu da gaur. Lehen aipatu dugu moduen kanporaketan suerte pixka batekin sartu dira finalean eta gero finalean beste maila bat eman dabe. Nahiak eta Anek bikote sendo osatu dabe eta azkenean txapela lortu du. Hemen txamaituko da beraz, zean urin goiz osoan zehar izan dugun emakume pelotariaren festa, Mailabin lehen da bizikoa, hemen zean urin bigarrena, datorren urtekoa prestatzen aurki hasiko dira Bizkaiko Federaziokoak. Unai Iglesias, eskerrik asko eta datorren urtean berriro elkartzen garen. Eskerrik asko zueri, bai. Seinale hona litzateke eta besterik ez, zean uritik, agur!